gauza guri hau entzun genuenean gertatu zana, gogoratu dut ere, Kepalanda eta ni momentu justu horretan egon ginela Kepa Urraren tortura kasua zala epaiketa egiten. Eta epaiketa horretatik ataratzen ginenean, Inakoren deia eta beste batzuen deia jaso genula esan ez hau zuertatu zala. Eta gure lehenengo preokupazioa izan zen, ia nortzuk ziren, jakiteko izenak, jakiteko noren gana joan behar ginen, familiaren gana joateko, eta hori ez kasu honetan, hori garai hartan, eta beranduago ere, baina garai hartan oso gauza gatza zen. Hasiera batean importantea da hori, eta bestean da beste gauza bat, guretzat lehentasuna zeukala momentu hartan, eta zen autopsia egiten zanean, ia posiblea izaten zen familiaren izenean mediko bat egotea autopsia egiten lan bitartean. Hori, kasu honetan lortu zen, Itxaso Iroiaga medikoa egon zen autopsia egiten, eta hor arazoak egon ziren, Guardia Zibilaren partetik nahi zutelako mediku bat jarri beraiek. Gero, bigarren pausua zen, ikustea, ia diligentziak zabalduta daudela epaitegian, ze epaitegian dauden, eta epaitegi horren aurrean akusazio modura aurkeztea zure burua. Akusazio familiaren izenean. Hori egin genuen, eta hor egon ginen personatuta Inako Goioagatani, eta egon ginen saiatu ginen ikerketa judiziala egin behar dan moduan. Instrukzio bigarrena Bilbokoa izan zen asuntoa aurrera eraman zuena, eta hor pailea danon ezagun bat zen, Fernando Grande Marlaska. Diligentziak zabaldu ziren ofizioz esaten dana, hau da, ez genuen egin guk salaketa, baizik Guardia Zibilen atestatua eta txosker forensea eta medikoa llegatu zanean epaitegia diligentziak zabaldu ziren. Oso kuriosoa da, zegoen atestatu bakarra izan zen Guardia Zibilana, hau da, ikerketa egiteko erabiltzen zen tresna zen Guardia Zibilak egindako dokumentu bat. Ja hor ikusten da, zer nolako ikerketak egiten diren. Lekuko bi klasekoak egon ziren batzuk Guardia Zibilak, beraiek, eta beste batzuk hemen aipatu direnak, ez? Hor bizi direnak, gauzak ikusi zituztenak, lehiotik, kalean egon zirelako, edo tabernan, edo. Lekuko horien deklarazioak lortzea denbora pilo behar zan, baina gero lekuko guzti horiek eta hemen aipatu dute mehatxuak sufritu zituzten, baina ezke gero guk planteatu genituenean lekuko batzuen deklarazioak epaiak bukatu zuen. Guk lortu genuen kaset bat ailegatu zen gure bulegora eta kaset horretan entzuten ziren, han gertatu ziren gauza batzuk. Nahi izan genuen aportatu eta epaiak ez da zuzkun ezetz. Orduan, lekuko gutxi eta proba importantea guretzako zana, berez. Errekursa jarri eta atzera bota errekurso guztiak. Egoera horretan, hasi ziren deklaratzen Guardia Zibilak. Eta nite, usteot, azpimarratzekoa direla, deklarazio hori, la del jefe del operativo eta la del conductor. Horrek, esplikatu zuten, gutxi gora beraien ustetan, zelan izan zen operazioa, zelan joan ziren kotxaren gana, zer gertatu zen, eta zelan egin zuten. Eta horiek, biak, esan zuten, argi eta garbi, ez batek ez besteak, hau da, ez gaztelumendik. Ez zituztela tirorik bota, baperez. Beraiek hori esaten zuten bitartean prozedura judizialan, beste aldetik Maior Orejak kontrakoa esaten zuen. Eta azkenean joan zen kongresura, eta kongresuaren konparezentzia ukatu behar izan zuen tiroa botatu zituztela, baina esplikatzeko gertatu zana, esan zuen, ez zituzten tiroa bota, baina, eta hau erderaz esan behar duz, ezakit euskara zelan zaten da, pero la pistola la tenían amartillada. Horrek esan nahi deu, que iban a disparar. Eta beste gauza bat, azpimarratzen duena, tiroak ez zituztela bota da forensearen txostena.
Forensearen txostenetan agertzen dana da, gauza bat oso esanguratsua dana, eta horrek demostratzen du jesarrita egon direnak, hau da, Gaztelumendia eta Agustintza, barruan egon zirenean, ez zituztela tiroa bota, eta da, forenseak esaten duena, que la mayoría de los disparos se hicieron hacia el interior del vehículo y descarta entonces que se pudieran haber producido, por las trayectorias de las balas, disparos desde el interior hacia afuera. Ikusita hau guztia eta prozeduran agertzen ziren gauzak, orduan horregatik Mayor-Erreja kongresura joan zanean, hasi zan bere berzio ofiziala desmontatzen. Eta sumario hau zelan zerratu da? Normalean sumarioak zerraten direnean, egiten da auto bat, edo resoluzio judizial bat, non esaten da zergaitik. Zer ikusi dugu, eta zergaitik da delito, edo zergaitik ez da, edo zergaitik ez dago zer, eta hori. Eta kasu honetan, bai dago, auto bat, non gauzak zerratzen dira, baina auto horretan ez da ezer esaten. Eta gehien bat esaten dena da, sinisten dutela Guardia Zibilen berzinoa, eta horren arabera ez dagoela ezer. Orduan, errepasatuta gero ikerketa gutxi, gauza gutxi eginda, eta hor dagona da berzino bat, berzino poliziala bestirik ez, berzino horretan gauza asko daude argitu gabe, berzino horretan kontraesan pilo daudela, eta berzino horretan, egia judiziala dagoela, baina benetako egia ez dago. Hau zergaitu gertatzen da, eta da, impunitatea dagoelako. Eta impunitatea dago, gobernuak, naiz eta esan, eskubidea daudela, legea aplikatzen dela, kasu baten aurrean, ez dute nahi ikerketarik egin, eta orduan martxan jartzen dituzte dauden mekanismo guztiak, judizialak eta esjudizialak eta inkluso prentsak eta dana, benetako ikerketak ez egiteko, eta beraien esplikazioak